Masarredo 22 zenbakiko exigentzia txikiko aterpetxeari buruz. Eraikina Bilbao Ria 2000-arena da. Erakunde honek eraikina epe ertainera saltzea espero du eta baliteke egungo eraikina utzi behar izatea eta birkokapena egiteko eraikinik ez egotea. Salmenta posibleak sortutako prebiez aparte, eraikinaren segurtasun eta osasun ezak premiatzen du ere. Eraikin honek ezetasun arazo handia ditu eta honek erabiltzaileen osasuna kaltetzen du. Gelen kokapena, sarrera bakarra egotea, berokuntzarako erregaiaren gordailua sarreran kokatzea eta bar, elementu hauek guztiek egungo atertzepea bertan lan egiten duten pertsonentzat eta erabiltzaileentzat leku segurua ez izatea ekartzen dute. Eraikinak irisgarritasun ikuspuntutik ere hutsak ditu. Aterpeak dituen hiru gunetara sartzeko eskailerak daude, elbarrien sarrera ezinezkoa eginez. Aterpetxe berriaren kokapenak egungo utxuneak gainditu beharko ditu. Une oro langile eta erabiltzaileen segurtasuna eta irisgarritasuna bermatuz. Horrezagaitik, udal gobernuari exigitzen diogu lehenbailehen irisgarritasun, segurtasun eta hirigintza legedia betetzen duen kokapen berri bat bila dezala exigentzia txikiko aterpearentzat. Erabilera honetarako beharrezkoak diren baldintza minimoak bermatuz.